Kaixo, ongi etorriak 2021 ikasturtera. Kurtsa hasiera honetan, COVID egoeragatik berezia badabe, nahi dugu zuokaz, familiakaz, harrera berezi bat egin. Ohiko itura jarraituko dugu, bai nire partez, tutoren partez bai, eta proiektuak dauden desberdinen izenean bai, ongi etorriak izan zaitezela. Ikasturteko lehen harrera honetan, ilusioaz hasi dugu ikasturtea, eta asmo hori danon artean konpartitu nahi dugu. Aurtengo leloa bata bestea zaintzea, onartzean jartzen da bindara. Zentzu handiko proposamen bat da, zu onartu, akogerte. Pandemia egoera berezi honek hezkuntza elkarteko kide guzti horize eskatzen dozku. Eta bada ikasleak zaindu, gure seme-alabak zaindu, eta bata bestea baita be zaindu. Zaintza konpromesu bat da, konpromesu potoloa. Eta elkar zaintzak gure arteko konfiantza eskatuko da. Konfiantza, lehenengo eta behin, hezkuntza jarduerak segurtasun osoagaz burutuko dugu zerako. Dakigu moduan, COVID-19aren edatzea, ekiditzeak, danon gure zuen ardura ekarriko dago. COVID honek ziurgabetasun sentsazioa zabaldu egin dago gizarte osoan, gizarteen esparru askotan, hezkuntzan bebai. Hala ere hezkuntzak oinarrizko baieztapen batzuk adierazi badauz eta guk hori egin nahi dugu. Lehenengo eta behin pertsonak, elkarteak, gure proiektuaren erdigunean dagozanak zaindu egingo dugu zara. Zaurgarritasun egoeretatik datozen ikasleak, familiak, zaintza berezia hartuko dago gure aldetik. Zitzaileen arteko elkarlana eta zuokaz, familiakaz elkarlanak garrantzi handia edukiko dago, beti eduki dago eta egoera honetan bere modu berezi batean. Horretarako, komunikazio zuzena eta argia, zuokaz eta zuok gugaz, izan behar duzuen implikazio eta koordinazioak garrantzi handia hartuko dago baita be. Hezkuntza jardueraren garapenarekin zerikusia dagoen guztia, zuokaz konpartituko dugu, une oro, bai osasun neurriak, bai hezkuntza neurriak konpartituko dugu, ohiko bideak jarraituz, Alexia plataformak garrantzia dauka, dakusen moduan, korreoak behar bada eta askotan tutorekin, zuzeneko harremana, eta hezkuntzako arduradun desberdinekin. Beti ere, ateak zabalik dekozu ez, bai ikastetzean, eta bai modu presentzian edo espresentziaren ateak zabalik izango dozu ez. Zuen seme-alaben osasun egoeraren eguneroko jarraipenean, danok elkarlanean egin ahal izateko, zuok, familiak badeko zuen ardura berezi bat. Zuek lagundu behar duzko zuen. Zuek izango zari, zuen seme-alaben osasun egoera jarraipen zuzen egin behar duzuenok. Eta zuek, etxean, sintomaren bat ikusizkero, mesedez, zuen seme-alabak etxean itxe. Osasun arloko informazioa une oro, zuokaz konpartituko dugu, eguneratuta eukiko duzue, sare sozialetan bebai eguneratuta mantentzen aginduko gara, web horrian, eta askotan bihaldutako komunikazioa Alexian, esan dugu moduan, izan da, beraz, jarraitu izuen ez korreoak. Ikastetxea, nahi dugu une segurua izatea, eta izango da. Danok horren alde egin behar dugu. Prebentziako, beharrezkoa da, zuen zamalaren higiene neurriak areagotzea. Horretarako zuen laguntza behar dugu. Etxean, mesedez, ziurtatu egizue urrengo sintoma hauek ez dekila zuen seme-alabak. Lehenengo eta behin, badakizue, 37 gradutik gorako sukarra badala sintoma bat. Arintzen ez dan, estul, lehorra, persistentea bada, hori bai, bada beste sintoma bat. Ez dareko mina, arna sartzeko zaitasuna, usain edo aztamen eza. Horako sintomak ukiezkero, bat baino gehiago, mesedez, ez izu ekarri zuen seme-alaba ikastetzea. Eta hori bai, abizatu izu ikastetzea. Horregarakorik, esan bezala, somatuz gero, beti konpartitu zuen tutoreakaz eta hor protokolaziko dugu. Maskara erabiliko dugu ikastetzeko espazio guztietan, bai zuek, zein zuen seme-alabak, zein gu arduran moduen. Hasieran esan dut, zein dan aurtengo leloa, bada zu onartu. Horrek ekartzen duen konpromesua, danon elkarlana eskatuko dago, eta esan bezala zuen konpromesua eskatzen dut, zuen laguntzan, eta elkarzaintza aurrera eran digun. Osasun egoera orokorrak beste eszenatoki batera eraten bagaitu, presentzialtasunetik,
urrengo eszenatokira pasatuko bagina, badakizue gure ardura beti ere izango dela ikasleen, zuen seme-alaben hezkuntza jarduerak aurrera jarraitzea eta horretarako hezkuntza kalitatea mantendu egingo dugu. Zuokaz zuzeneko harremana izaten jarraituko dugu eta espero dugu ikasturtea hizkuntza zuen seme-alabentzat eta guretzat ondo joatea. Eskerrik asko eta aurrera.